Turungo bombardioen, egon Bai, dira. kontetxo, nara posaitu. Bale ez zen, Bale ez eskola. partikularra itzitxean zen izoratako, zer. Da, han eskolan, da bombardeetan hasi zienien, zuek ez dakit ezetuko zuen, Subize dauena, subize dauena, baina izorretatik sartzen daba Kabino Generalera, han eskumatatik tunel bat, egon zen azpiti pasatzen. Gure taliak, azpiti tunel bat, kaminoen azpizen, da ara ez azpide dano gainiketan. Maestrak eta dano. Da gero, hango akabo zan, da bombarde akabo zan nien, bazetik gora txonpolonetik gora, txonpolo bakizu zen jan, izorretara sartu barik, handi montoetik, zehera sartu barik, izorretara sartu barik, handik artezagora, pinori handi bat egon zen, kanpo santure urtetaban, izorretara kanpo santure. Eskola non duen. Da, hango ezela, Mariano eta Jose Domingo eta izen ziren da, han bazitzako zen pinori zen ametrailetan, da gu pinori zen erdizen. Da, pinori gora aineketan guzu irein. Dara guzu zen gauzela atzaldien, atzera ikusten gainu zen, guzu zen arbolapien egon gainu. Da, atzera bombardeetan, baju-bajuen, zera, Durungoko tranbize, da trena, da horre dano gorduen txikendua bizan. Trena be... Osea, bi biderko bombardeatu zeitu ez, metra jau? Lelegoan pasana bezanik eta gero hemen. Gero hemen hartzen, hemen gu berandu usan. Hango izan 31 de marzo, ez? 31 de marzo bai, Durangoko. Da hemen, maietzen lelekokuek.